Ekonomiari begiratu behar diogu esan dizuedan bezala, dagoeneko prest daude Adrian Zelaia eta Joseba Barandieran, Gabon esan dezpalin badizuet, eta ongi etorri, behin eta berriro begiratu izan diogu azken egunotan, azken asteotan ere bai izango nuke altzairuaren sektoreari batez ere, eta altzairuaren sektoreko enpresa zenbaiti ere bai. Edozein kasutan Adrian Zelaia iruditzen zaizu, adibidez kasunetan ACB bakarrik ez, industria osoa egon daitekeela mehatxupean? Bueno, a ber, gu gabiltz ja urteak igual 4-5 urte esaten kontu zibili behar dugula, gure kokapen estrategikoa, ora Euskal Herriaren kokapen estrategiko ikuspegi ekonomikotik oso kokapen arriskutsua dalako. Oso kokapen arriskutsua dalako industria egitura zabala daukagulako, baina ahula batez be, gure maila teknologiko oso bajua dalako. Orduan, horren aurrean, zein dan daukagun arriskuri funtsezkoena, baina oso argi zegoen, eta oso argi da. Arrisku hori da, batez be, herrialde emergenteak, egon direla leian kalitate gutxiko produktuekin eta esparru oso konkretuetan, gerota kalitate hobeago dutela eta kosteak askoz bajuagoak. Eta zagatik daukie gerota kalitate hobeagoa eskiten direlako esfortzu ikargarriak teknologian eta prestakuntzan. Eta gu egiten ari ginen esfortzuak gerota geldoagoak dire. Eta hori bestetan aipatu dugun zifretan ikusten da, oso modu nabarian, igaigen egiten diren inbertsioetan. Txina ja, oin 2 urte, ganditu dau Europar Batasuna. Eta ganditu dau, bebai, erkidu autonomoa. Erkidu autonomoa ganditu zuen oso justo Europaren bataz bestekoa, oin 3 urte, gero berriro beruntza, jagabiltz 3 urte beruntza, eta Txinan azpitik, kontutan hartuta, Txinan ondino 100 milioi lagun dagoz pobrezian. Horrek esan gura dago, bataz besteko horretan, herrialde eskualde industrialetan, inbertitzen ari dela 4%. Europako eskualde batzutan gertatzen den moduan. Eta gu, baino, askoz gehiago, esan daike argi eta garbi, inbertitzen ari direla prestakuntzan eta ikerkuntzan. Gu, lodagoz, eta beraz, daukogun arrisku oso nabaria, altzairoekin gertatu dena, gero eta sektore gehiagoekin gertatzeko. Orduan, reakzio defensiboak beharrezkoak dire, eduki dugun moduan, baina kontutan hartu behar dugu, sakoneko arazoa zein den, eta arazo horreri aurre egin. Eta hitz egiten ari zera, Euskal Industria osoa zorrela, aipatu duzen bezala. Oro har, baina, klaro, lehenengo azten gara industria konkretu batzuken, baina herrialde gero eta maila teknologika handiagoekin beste sektorekin konpetitzen. Edozein kasutan, Laboral Kutxak berriki kalderatu duen txostenean adibidez, eta beste industria batzuk ere begiratzen hasi beharko dugula iradokitzen du edo esaten du, ez, agian oraintxe irudietan ikusten ari garen industria mota hori, orain arte hori izan da, horrek identifikatu du industriaz izan dugun ideiarekin, baina aken hori aldatzen joango dela, eta beste zerbait buruz hitz egiten hasi beharko dugula, horrek esan nahi ez duelarik zuzenean, hor utxune bat geratuko denik. Bueno, industria etengabe aldatzen ari da, sektore berriak agertzen dire, orain asko hasi da hitz egiten industria 4.0 hori buruz, orduan sektore industrial guztiak lotzen ari direla internet eta komunikazio sistema berriekin, eta baina azkenian, tresna bat erabilita edo beste bat erabilita berrikuntza sustatzeko teknologia behar dugu. Orduan, argi dago, gure egitura ekonomikoan erronka guk behin eta berriz esan dugu, ez direla aurrekontuak, ez dala zorra, gure erronka da lehenago teknologia, gero teknologia eta gero teknologia. Argi eta garbi, eta ez gauz horretan. Barandieran parreza izea pixka bat. Oso garbi esan du, ez? Zalantzaren bada. Datu bat, azken krisian industriaren pixo eskal ekonomian jaitsi da, 125-etik 120-ra. Kasi ohartu ere ezkara egin, ez? Eta egia da, Euskal Industriaren hainbat alor mehatxatuta daudela eskulan merkea duten herrialden gandik. Eta, ACB-en kasua asko aipatu dugu, baina egia da, punta-puntako enpresa industrial gutxi ditugula. Eta oro har, enpresa industrialen tamaina ere nahiko txikia dugula. Eta prestakuntzan ere, ikerketan eta garapenean ezagutzan oro har, ez gaudela, uste dugu bezaino paro, ez? Beraz, arazoak egon badira bai. Badira eta urratsak eman beharrekoak zuen ustez. Beste galdera bat, zer irudituko litzaizueke bankuan duzuen diruaren truke interes tasa bat kobratzen hasiko balitzaizueke?
Hori da egin duzun galdera, Joseba Barandiaranek gaurko ekarri duen galdera. Bueno, galdera interesgarria iruditu zait, ez niri bakarrik, ING Holandako bankuak ere egin du, inkesta bat, 13.000 lagun Europa osoan, badakizue kontestu berri bat dula, eta da, interestasa oso bajuak dituena. Zuk galdetzen badiozu jendeari, horrek zure aurrezteko modua aldatu du, 10-tik 3 esaten du baietz, 10-tik 7, gutxi asko, lehen bezala aurrezten du. Aldiz galdetzen diozunean, zer egingo zenuke interes tasa ordaindu ordez kobratuko balizute zure ordainuen truke, 10-tik 7 erantzuten du zerbait egingo lukela. Zer egingo luke? Bueno, aukera ezberdinak daude eta zenbaitek aipatzen du dirua aurrezki kontuetatik atera. Koltxoira, eskudirura, bestelako inbertsio alternatibara, bursara, eta baino garbi dago, gutxi irabaztetik zerbait galtzerako hortan, konsumitzaileek edo ezberdin erreakzionatuko luketela. Honek esan nahi du, banku zentralek interestasa jeitsiz eragin nahi duten erreakzioa, seguru asko konsumitzaileen kasuan ez dutela guztiz lortuko. Zeurek nahiko luketena da, interestasa jeitsi konsumoa sustatzeko. Baina dirua koltxoira eramatea, kontrajarria dago printzipioz konsumoa handitzearekin, are gehiago horrek eragin dezake ziurgabetasun bat, zalantza bat, beldur bat, eta horrek oraindik eta gehiago konsumoa uzkurtu, ez? Beraz hor badago paradoxa bat, oraindik ere ebatzi ez dugu. Zuez ere egingo zenukete, kobratuko balizueke? Baina berez kobratzen ari dira. Zer azken finean ikusten bada gestio gastuak eta gestio komisioak geroz eta handiagoa dira. Orain kajeroetan ere hainbat bankuk adostu egin dute, kajeroan diru ateratzeagatik ez bada zure bankua, komisio bat ordaindu arazten dizutela. Eta preseski banku batzuen errentabilitatea hortik ere dator. Orduan, ez du zertan kontua bera portzentai bat jarri beharrik nik uste dut esan nahi dezuna dela egiten dutenaz aparteko kobrantza bat. Eguzik eipatzen ditun kobrantza horiek normalean oso erregresiboak dira, esan nahi dut. Proportzioan askoz gehiago kobratzen zaio diru gutxien daukanari asko daukanari baino. Zuk ez harriko bazen du egundik 0,5 zerga bat daukazun diru kopuru osoaren gainean, horrek erreakzio bat eragingo luke batez ere diru gehien dutenengan. Eta hori da ekonomiaren konsumorako, martxarako jakin behar dena, berez nora emango luketen diru hori. Ez dela gurekin pentsatzen ari. Ez ala behar ez. Gutxi gora bera hori. Adrian Zelaia ziruditzen zaizu, kobratuko bali gukete zer? Bueno, nik uste dut politika monetario espansiboen mugara heltzen ari garela, ez da? Eta muga konkretukin, zuke esan duzun moduan, hortxe dago. Hau da, prest gagoz gordaioak eukitzeko bankuan, kobratu barik, azkenean ez dugu teorian, ez dugu arriskoan jartzen, bakarrik dirua horre eukitzeko. Baina, eta zer kobratzea, egiten den lanagatik edo horren truke, zerbitzu bat ematen da, azkenia, logika baten horrek, baina hor muga nabaria dago. Zeo zer horretatik apur bat beruntza junezkero, hasiko lirateke hori gordaioak ateratzen, edo beste alternatiba berriak sortzen. Bankoen betiko logika, gordaioak eta kreditua elkartzen apurtzen da, sistema horrekin. Eta orduan logiko nire zango litzake, erakunde berriak sortu, bakarrik gordaioak gordetzeko. Hor bertan eukita. Aizuzen ere nik uste dut hor dagoela, benetan erronka, hor dagoela, nik uste dut lehen aipatu dugu beste gai batzuetan posizionamenduan, nik uste dut oroar finantza sistemak pentsatu beharko lukela zein den gaur egun bere posizionamendua, ezta. Orain arte izan da, nik dirua gordeko dut eta behar duzunean eman egingo dizut baldintza zehatz batzuetan, eta horrez gainera, horrekin normala denez, nik negozio egingo dut. Orain beste bitartekari batzuk askoz gehiago sartu dira joko horretan, eta orain ja nagusitasuna ia bakarrik erakunde finantzieroek eman duten paper hori orain beste batzuk hasi dira betetzen. Txikiak dira oraindik, oso alternatiboak dira oraindik, penalizatuta daude, azken batean konfiantzaren merkatu bat ere badelako, baino egia da erakunde finantzieroek ez dutela bereiziki eta kariño handiarekin jorratu eta landu konfiantzaren kapitala hori bezeroekiko, beraz nik esango nuke hor badagoela aldaketa bat. Diru asko daukaten pertsonek badaukate posibilitatea tasa horiek negoziatzeko bankuarekin, eta ez badaude ados kompetentziara jotzeko eta izugarrizko mugikortasuna dago diru horren inguruan eta kontu horren inguruan.
aldatu ezin dezaketenak dira bazken minan diru gutxi daukatenak. Eta zer gertatzen da nola soldatak domizialiatuak dituzten, nola hainbat faktura ja kontu korronte bat bidez egiten diren pertsona horiek ezin dute diru hori aldatu. Eta horri gehitzen badiogu kajerotik 2 euro edo euro bat eta 80 kobratzen badizute 20 euroren gainean, komisioa oso altua da, ez? Orduan, horrek egiten duena da, batez ere penalizatzen ditu mugitzeko gaitasun ez daukatenak eta negoziatzeko ahalmen hori ez daukatenak. 36 hipermerkatu, 22 gasolindegi eta 8 merkataritza galeria saldu ditu Eroskik eta saldu dizkio Carrefourri. Bueno, oso aurrerapauso importantea da Eroskiren estrategian, uste dut. Horrekin, saldu da behan, haintzat 200 milioi ingurutan, eta, horrekin ez da konpontzen sakoneko arazoa. Hau da, sakoneko arazoa zorrarekin. Zorra, oroar, 2.500 milioikoa da, aurten ziurazki 2.500-etik 2.000-ara pasatu dira, baina lotu dabe epe laburregan importantena zana. Hau da, bankuek akordio batera llegatzeko eskatzen zuten 300 milioiko aktiboak saltzea eta hori lortu da. Beraz, oroar, sakoneko arazoa jarraitzen dau, denpora irabazi dabe, baina epe laburrera lortu behar zutena lortu dabe. Eta nola aterako dire sakoneko arazo horretatik, Adrian Zelaia? Bueno, horrek denpora eskatzen da, rentabilidadea lortu, eta apurka zorra daukien zorra karga horreri aurregin alizateko. Zerbait erantzun nahi berandieran? Autonomia galera da azken finean, ez? Zorrak agintzen dutenean, errentagarrien diren negozioetan zentratu eta besteak alabeharrez saldu. Galder del Campo, mila esker gurekin izateagatik, etorri laizter, Pilar Kaltzada eskerrik asko, etorri laizter zuere, eguzki urteagan mila esker gurekin izateagatik, Gabon eta Joseba Barandiaran eta Adrian Zelaia, Gabon bioi eta laizter arte. Jaun Andreok, mila esker izan diogu zuen arretagatik, bihar arratsaldeko laurak eta 10 buelta horretan, egunak ematen dituen guztiak azpimarratzeko prest edukiko gaituzue, Iban Garat eta Ilaski Serranorekin batera, eta beti bezala zuen zain izango gara. Gabon pasa! Ostegunean martxoak 3 Gasteizko sarraskiaren biktimei oroimena. Bertan oso gertutik hil